Gaur hurbildu gara hona Nafarroako Parlamentura Lavael Donzella eta Errenigako meategien kontrako plataformaren, ekologistak martxaren eta sustraerakuntzaren izenean, hemen sartu izan nahi dugu parlamentoan eskakizun bat, Minamugaren afera ikerketa batzordearen barnean hartzeko, eskaera hori egin dugu. Izan ere, prentsan irakurri ahal izan dugu Santos Zerdan eta Koldo Garziaren auzi judizialaren harira, Guardia Zibilaren txostenak esan izan duela, antza denez, Minamugaren esleipenaren afera kasuen iturburua edo izan dela. Susmoa badugu ez dela ohiko esleipen prozesu bat izan, bitartekaritza eta interesak izan direla medio, baditugu Gegalkaliren enpresaren donazioen berri, zonaldeko udaletxetara, hor txostenean ageri dira zenbait, eta esleipen prozesua bera, susmoa dugu ez dela ohikoa izan ere, lehendabiziko baimena eman izan zenean, 2012 urtean, bertan, etzen honen inguruko berririk argitaratu Nafarroako aldizkari ofizialean, gerora argitaratu ziren informazio zenbait, informazioak, baina 2013 urtean inguruko herriek hala eskatuta, eta hori eskatzen diogu Nafarroako gobernuari honen inguruko informazioa lor dezan, eta afera hau azter dezan, eta egon litezkeen audioak edo eskaditzan, eta hau guztia argitze aldera,